Eskerrik asko, Pastor jauna. Erantzunen txandan, Urizar jaunak dauka hitza. Egibar jauna, komentatu duzu Salburuak esan zuena eta zuena esan, eta nik argi apuntatu nuen da Salburuak esan zuen urriaren 25 jaieguna izan dezen zuen legea indargabetzea, berau soilik indargabetzea, etzela nahikoa. Hori soilik etzela nahikoa. Beste argudio batzuk esan dira hemen, baina hori esan zuena gobernuko ordezkariak, eta beste gauzatzen zuen, ordezkapen bat emanez, hori onargarria izango litzatekeela, akordio zabalago izango zuen ordezkapen bat, eta proposamenetara eskuak zabalduak zituela. Hori da, egin dugun hauk. Hori da, egin dugun hauk. Proposamena maigainean jarri. Hau da momentua, beste bat da momentua, hori bakoitzak erabaki dezake, baina argi daukaguna da, momentuaretan galdera bateri eseskoa, galdera bateri eseskoa jaso genion, eta eseskoa kondizionatua, eta kondizio hori gainditzeko beste proposamen bat bideratzea eskatu zitzaigun, eta guk bideratu dugu. Hori onartu, eros onartu. Guk benetan, uste duguna beste gauza bada, eta uste duguna da, Eusko Alderdi Jeltzaleari bertaigoa ematen diola Euskal Herria Bilduren proposamenak onartzea. Benetan uste dugu bertaigoa ematen digula. Eta ikusten duguna da, interpelazioa egin, eta gobernuko erantzuna, jaurlaritzako erantzuna, eseskoa dela argudiatuz ez dela nahikoa legea indargabetzea. Momentu honetan guk ere pentsatu genuen, mozio aurkeztuko dugu, ero lege proposamena aurkeztuko dugu. Mozio aurkeztea erabaki genuen, zenetan benetan uste genuen, lege proposamena aurkeztu genuen, gaur ez eginetakela honi buruz hitz egiten ibiliko, eta agian beste urtebetatzeatu beharko zela. Eta guk erabaki genuen mozio aurkeztea. Jakinik ere, zailtasuna handiak egongo ziala. Baina guk uste dugu, jokatu dugula pausoak aurrera emateko. Sémper jaunari, nik ez dakit zuena, baina gure herriko historia guretzat ez da 1979an hasten. Ez da historia instituzionala ere. Agian zuena bai, baina gurea ez. Eundaka eta eundaka urte euska, eta agian zuena bai, azkenengo aurreko, 40 urteak ezabatzea nahi dituzuelako. Eta egun horietan, urte horietan, sentimenduaren ospakizunei buruz eta hitz egin duzunean, gogoratu dezagun urte horietan arrazaren eguna ere ospatzen zela. Sentimenduei buruz, ez da nik ez dut uste hemen zu inor zarenik esateko ze sentimendu ospatu daiteken eta ze sentimendu ez. Eta modernitatearen eredua, ez da izango noski zuk hemen jarri dezakezuna, erota zuk defendatzen duz estatuaren eredua, nun ejerzitoaren egunean Castellana pasealekuan hauntz bat paseatzen dute. Hori bada modernitatearen eredua, ez da izango ni, eredu hori segituko duenik. Bukatzeko Pastor jauna, guretzat euskera oso garrantzitsua da. Guretzat euskera, higa bat arduratzen digun galdetu diguzu. Guretzat ez. Guk proposamen egiten dugunean bukaraino eramateko da. Galdetu beharko nizuke, zuri bai ardura dizun euskerak higa bat. Jendearen interes errealari buruz hitz egin duzu, jendearen arazoak konpontzen dituena, gure proposamenak ez dituela horiek konpontzen, hori izan zen, 2009an Alderdi Sozialistak erabilizan zuen leloetako bat, eta hori esan, eta hilabete gutxitara, identitarioak ziren gai guztiak hasi zinaten ukitzen. Esango diazu, urrian 25ak, ero jai eguna izateak, zertan konpondu duen herri honetako arazoak, nire ustez 2009tik 2012ra herri honetako arazoak konpondu egin beharrean gaiztotu egin dira. Urrian 25ak desde luego konpondu, ez du ezer konpondu. Eta nik ez dut uste esaterik daukasunik, Bilduk arazoei, eguneoko eta arazoei, krisialdi honek sortzen dituen arazoei aurri egiten ez dionik. Proposamenik ez dugunik aurkezten eta erabekerik ez dugunik hartzen.
batzuk, erakunde batzuetan gaina erabakiak zuekin adostatutakoak. Así que guk gauza baterako bai, eta beste baterako ere bai. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Urizar jauna.